Kaixo eta arratsaldeon ikusentzule zaituztegun guztioi Bilboko Samamesen gaituzue jaun-andreok katedralean partidu garrantzitsua jokatuko du eta Atletikek berehala Eslovakiako Jilinaren aurka gogoratu joaneko norriaukan 3-2 galdu zuten zurigorriek bilbotarrek eta gaur irabazi beharra dute halabeharrez irabazi behar dio Atletikek Jilinari. Txapelketa honetan, Europa Liga honetan jarraitu nahi baldin badu eta lehiaketa horretako multzoen fasean sartu nahi baldin badu. Bero ikaragarria badakigu tradizioz egoitzeak ez diola mesederik egiten talde zurigorriari, baina gaur beroa egoize puntu hori eoteaz gain beroa ikaragarria da batez ere horre soropilean, berdegunean, zapaltzeko modu ere izan dugu. Eta ikaragarri izan da jaun-andreok alata guztiz baldintza batzuk edo besteak izan, kontua kontu Ernesto Valverderen taldeak gaur halabeharrez irabazi egin behar dio Jilinari eta horren bestez txartela lortu bihar egingo den, bihar eguerdian ordu batean egingo den Monakon zozketan parte hartzeko, bertan egoteko. Europako talde handiak izango dira zozketa horretan eta Atletikek ere egon nahi du bihar Monakoko bonboan oraintxe zaleratzen bi taldetako jokalariak. Samamesen himnoa ez da bete ez da gutxiagorik ere, aste nagusian gabiltza, poliki jendea hurbilduko da eta ea zer nolako ikuskizuna eskaintzen diguten gaur Ernesto Valverderen mutilek. Lehenik eta behin 11koak emango ditugu. Atletiken aldetik Eslovakian jokatu zuen 11koarekin alderatuta 6 aldaketa egingo ditu hain zuzen ere Ernesto Valverdek. Atean Iago Herrerin izango da, berarekin batera De Marcos, Gurpegi, Laporte eta Lekue, Inigo Lekue, Elustondo eta Beñat zelai erdian, eskuin aldetik Xuxa eta Bigera ezkerraldetik Javi Eraso, puntardiko lanak egiten eta aurrean gizonik aurreratuena Aritz Aduriz izango da. Gogoan izango duzue Adurizek etzuela Eslovakian jokatu, aulkian eseriko dira. Iraizo, Zeneko Bobeda Jikesola, Ibai Gomez, Mikel Rico, Agerraketxe eta Sabin Merino. Hori Atletiki dagokionez. Jilinari dagokionez, joanekoan jokatu zuen 11koarekin alderatuta, bi aldaketa egingo ditu. Gola entrenatzaileak Bolesak izango da beste behin tepean, Mabuka, Babro, Skriniar eta Mazan atzean, Pesovski Euskarri lanetan, honen aurretik bi gizon garrantzitsu talde honetan, Benez eta Katxer, eskuin aldetik Paur, Jelic ezkerraldetik eta William joaneko norgeagokan zurigorrien borrero izan zen Brasildarra izango da gizonik aurreratuena Eslovakiarren aldetik. Aulkian Legian atezain ordezko atezaina eta berarekin batera Špalek, Šmelik, Eskuarka, Letic, Mihalic eta Martin Kralic. Epailea Martin Stromberson, suediarra oraingo honetan gogoan duzue joanekoan Errumaniarra. Eta bi kapitainak hor Gurpegi eta Pesovski, zelai erdian epaileekin partidu hau zuzenduko duten gizonekin. Angel Garitano, Ondarro, arratsaldeon. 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 Beroak, arratsalde beroa benetan, Sargori zelaian eta gaur izerdi dezente botatzeko aukera izango dute. Bai, ontxe apurtxu eta aizea ata dau, baina ez asko. Aize beroa alata guzti. Aize beroa alata guzti, bai. Nik uste dut berdegunean egon gara izanean ikusi duzelango beroa zegoen. Eta gero, urestatuta eta gero normalean berotxua egoten da momentu batzutan. Nik uste dut hasieran jokolariak ikusiko da bera, urestatuta gero zelan etortzen den gora beroa, eta baina, bueno, gaur ez dago, aitzakirik ez dago gaur. Gaur irabazi beharra dago. Irabazi behar da, bardin da ondo jokatu ez ondo jokatu, baina nik uste dute garrantzitsu denak garaipena erortzea eta kanporatzea Jilina. Hor soropilean
Begira, aulkien inguruan beste lankide bat daukagu, Jorge Zerrato, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon hemen gaude bai, eta partidua hasteko oso demora gutxi falta da. Hemen, jugo zelaia ia beteta, orain jendea sartzen ari da. Ez dakigu leporaino beteko duen, baina momentu sarrera ona dago, nahiko jarraitzaile etorri dira. Eta belartza ondo ikusten dugu, badakizu, azken partiduan Barcelonaren kontra keisu agertu zirela, bai Barcelonaren jokalariak eta baita zurigorriak, Valverde entrenatzaileak esan zuen irristakor zegoela eta arazoak zituztela tente egoteko behin baino gehiagotan. Gaur ikusiko dugu nola dagoen partidua, oraintxe hasi da. Hasi da Norrioka, jaun Andreok, atletikentzat lehendabiziko erasea gogoratu, joaneko Norriokan 3 eta 2 galdu zutela zurigorriek, ikaragarria bada ere, batez ere lehen zatian gertatutakoa ikusi eta gero, 3 eta 2 joan zen aurretik markagailuan aldagaletara atxeden aldian atletik, eta ondoren, bigarren zatian, azken ordu erdian batez ere, ez? Julian Brasildarra zelairatu zuenetik, Gilina Jaun eta Javi izan genuen, eta ustekabean, markagailua berdin du ez, aurretik jarri ere bai. Beti esaten du, autobusetik jaitsi beharik ezin dela partidorik irabazi. Nik uste dute bertan erako zatian atletike intensidadia ipin izaben, ritmoa bai, gero egiten daren presiona ondo antolatute bakoitik, baina lerako zatian, nik uste dute beraiek ideia barik egon zirenera, atletik ez dutzen gutxi gauzak egitea, baina oso nahiko ondo on ziren, beste aldaketa egin Valverde ganera taldean, baina hortik aurrera gero, bigarren zatian oso kaskare hon zan taldean, nik uste dute, presioa esan lehako zatiako bezala, eta gauzak aizke egin bigarren zatian, horretik etorri izan gero, beraiek ikusita, utz eta bi galtzen zijoanela taldea, normalean gora etortzea izaten da hori egin zaren, Williamsek zuk aipatu zulen, Williamsek urten zabenean, azkaneko ordu erdian, berak buelta motzan partida. Eta beste Williams, partidu hartan lesionatu nintzen, Iñaki Williams. Aportu izan gure Iñaki Williams. Ernesto Valverde azkenean ez du lesionaturik berreskuratzerik izan, eta, dituen 18 jokalariekin aurre egin behar izan dio gaurko Norriokari. Hala eta guztiz, Angel, ze iruditzen zaizu 11ko hau gikera ezkerraldean behar da aipagarriena. Nik uste dute... Eneko Bobeda ulkian. Fresko txuko ekibia dugu jokolari batzuk, normalki fresko dauz, bidera eta gutxi jokatu ditu. Zuk aipatu zelen 6 aldaketa egin da bela, ez dago Merino, hasieratik Rico bez, Bobeda bez, Aketxe bez, Kikesola bez, da iba egon bez. Bera ordez, hasieratik sartu direz, bai Beñat, Eraso, Biguera, De Marcos, Aduriz eta Zuzeta. Nik uste ja beste gauza bat da hori taldean, beste itxura moteko gania etxean. Ez que hemen gehiago ez dago, nik uste dute hemen garaipena lortu bia da, eta ez dago balio beste gauza bat. Alaxe da bai, 3 eta 2 galdu eta gero gaur asko du jokoan atletikek, gaur partidu garrantzitsua ari da jokatzen talde zurigorria, eta irabazi beharra dauka zalantzari gabe, ez du asmatu hor De Marcosek. Eta golik ez jaso, gola jasoten mozutan etoak etxetik kanpoan asko balio da bera, eta beraia ganera, hoi momentuz abantaila gol batena dauka, inok ezaban espero hori, baina alan izan zen, azkanean galdu 3 eta 2, eta oine derrigor irabazin da. Momentuz, lehendabiziko kornerra, partiko lehendabiziko kornerra Gilinaren zat da, iadanik ez zutik ikusi dugu bere esparruan, bere eremuan Adrian Gula, Gilina taldeko entrenatzailea. Kornerra aterako du etxeko taldea, Benez berri ere, alaririk garrantzituena, eta hor Makal, benetan defentsa horretan, zalantza asko eta urduritasuna. Bai. Eskerrak ez da bela rematatu, bestera atea utzen ziren. Laporta aserre, Stromberg... Arbitroarekin hitz egiten zegoen, ez dakite zer esango zion, baina hor oso aserre ikusi dugu eta zerbait esan dio arbitro jaunari, baina egia da, defentsa lanetan nahiko gaizki bi direla jokali horretan. Golesakeke bidali du baloia luze, Elustondo atzean du Beñatek ezkerralderan, txeda Inigo Lekue honen aurrean, Borja Biguera, baloia jaso, motzean Javi Erasorekin, honek bueltatu egin dio Biguerari, area barruan jaurti, eta Mabukaren gan jo du baloi horrek, alboko sakea barkatu Atletikentzat.
Inigo Lekue, Ausart, kendu egin diotara eta guztiz baloiaren jabetza, falta eskatzen zuen hor. Bai, justo zapaldu egin dugu. Willian eta Jelic dira talde honetan jokalaririk arriskutsuenak, baina Paur eta Benes ere kontutan hartzekoa dira. Bai, erasoan gauzak ondo egiten dituz taldeak. Defentsako lana ez hain ondo, baina erasoan ganean jente asko askulten direz da kontu zueko dira da. Erakutsi zaden beraiek bigarren zatian, badakitzela gauzak egiten. Loke da Beñatek bestaldera, ezkerraldera, antxe da Inigo Lekuek sekulako zuloa du hor. Erdiratu, arrasean, inongo eragozpenik gabe urrundu du Skriniarrek. Eta orain falta Gilinaren aldekoa izango da, alaxia adierazi du Martin Stromberson, epaile suediarrak. Markagailuak berantzaen behin pristak eukitea egiten dituz taldeak ez da, baina nik uste hote lasaitasun punto bat eukibia dela taldeak hor zelai erdean baloi mobitzeko alde batetik bestera eta etorriko direz gero zuruak eta pase sakonean da aukera sortzeko. Jabetza hartu eta jokatu. Zuloak eta utxuneak ailegatuko dira, berez. Carlos Gurpegik eskuinaldera. Hortxe da Oskar de Marcos aurrean du Susaeta, Markel Susaeta jasoko du. Ikus dezagun, are hartzean, erdira dezake Ibartarrak, ez azkenean atzera. Elustondo osta arrabatu du baloi, hori kendu egin diote orain Susaetari. Erasora atera nahian Gilina, ederki berreskuratu du de Marcosek. Javi Eraso, atzera, berri hori de Marcosentzat. De Marcosek eskuinaldera, hementxe da Elustondo, motzean, Beñatekin. Beñatek sakonean, baloia loratuz. Baina etzeukan, hori horretara iristerik Erasok. Abantai guztia, Bolexak entzat. Ondo Beñat, base sakonean Beñatu dau. Eta pitxute goian sartuta zegoen Susaeta da ezin harrapatu baloia, baina nik uste ondo harrapase. Bolexak berri hori luze eskuinalderantz, Paurren bila, Paurrek buruzikutu. Portek gaizki urrundu du, Paurrek jaso, Willian, hortxe da Matxer, Matxerrek Paurri, Paurren erdiraketa, Willianen bila. Gurpegik burutik endotzen. Gusto. Bai. Osta, baloia horraztu zertxo bai, nahikoa ikutu du, Williani aukera hori burutik ikentzeko. Bai, justo txuga. Erdiraketa ona zen, Oso ona, prestatuta zegoen Willian rematatzeko. Bai, hemen, publikoa, oraindik 8 minutu baino ez dira jokatu, baina horrelako jokaldietan, benetan, esklamazio edo harridura oiua entzun dugu, batez ere azken jokaldian, benetan, arriskutsua izan delako, eta eskerrak hor Gurpegi zur ibili den, eta azkenean William jokalariak ezin izango duen errematatu buruz. Bai, jokaldi politia egin dute. Bai, da, oin arte guk ez du egin ezebez. Beraiek bi aldiz bat kornera erreinen akatza, eta gero, hor justo txu ikusi duena Gurperiken dauden baloia. Hortxe da Susaeta, ikus dezagun, Susaetak erdiratu orain. Errematea Bigerarena bateri indarri gabe. Bai, da, eta loratuta, pixkat altu joan zaio. Bai, loratuta bai. Aport. Carlos Gurpegiri, broma gutxi horratzean. Herrerinek luze, Adurizen bila. Kontrolatu du Aritz Adurizek, aukera du orain Erasok jaurtik. Gurutzatu egintzaio Babro, Erasok jarraitzen du. Aduriz, zaila zen benetan errematoriai aterezkero. Ikusgarria benetan Adurizek egin duen errematea, eta pena bat izan da, azkenean baloia da sare barrura joan. Pena izan da, lehen da biziko jokaldi, Adurizek eta abantaila eukide be, Erasok eta Adurizek gauza gehiagi egiteko, baina ez dutze kontrola ez da izan hona, eta gero berandu. Entrenatzaile biak Zutik, bai Valverde eta baita Gilina taldeko entrenatzaile Adrian Gia hortxe dago Zutik. Paur, Bigera du inguruan, Paurrek atzera, Mabuka, beratezainari, ez du inongo arriskurik hartuko Gilinak. Julianen bila Bolexaken baloi hori, eta azkenean Herrerinen gana, ailegatu da.
10. minutua betetzear, momentuz markagailuan, ez du golik utxe eta utxekoarekin jarraitzen dugu. Gogoratu talde garrantzitsua daudela jadanik selkaturik, batzu zuzenean salkatu zirelako, eta ez zuten kanporaketarik ez playoffik jokatu beharrik izan. Schalke, Napoli, Tottenham, Villarreal, Olympique Marsella, Dnipro, Braga, Fiorentina, Anderlecht, Liverpool, Besiktas, Lokomotiv, Augsburg, Asteras, Groningen, Sion, talde handiak, gaur beste batzuk ere sailkatu dira. Gigonden Bordeleko taldea oso larri ibili da, baina azkenean lortu du helburua, asko sufritu eta gero. Kairaten kontra asko sufritu eta gero. Baina kontua kontu Bordeleko taldeak lortu du txartela bihar zozketan izateko. Eta noski gero, Championsetik erori direnak ere bai. Hor ere talde garrantzitsua daude. Monaco, Celtic, Bruges, Basilea, Lazio, Partizan, Bienako Rapid, Lisboa eta Portugalgo Sporting, Apul Nikosi ere bai, talde izen handiko taldiak eta bueno, Europa Liga ez txantxetako lehiak eta izango, hor talde handia daude eta gero noski, eragizue, behin gaur Championseko zozketa egin dute, Championseko multzoen fasea amaitu eta gero hor beste talde batzuk ere Europa Ligen sartzen direla. Bai, jeitsi tentezenak horre garrantzitsu izaten direz, da erreza ez dago ezer, ez da nik talde hona dauz egarreko guztietan. Alaxe da bai, Aiaz ere osta sailkatu da, joaneko Norriaokan bat eta utxe garratzizua eta golari esker, zer gaur utxean egin dute Jablonak eta Aiazek. Da, Rubin Kazan, Krasnodar ere selkatu da. Atletik falta da. Eta horrendik minutu asko partida amaitzeko, Atletik aukerarik ez, aukera garbirik ez, bakarrik ikusi dugu Adurizen erremate ikusgarri hori, eta Gilinaren aldetik ordea, hausart ditugu, eta aukera pare bat izan dituzte. Bai, hauek ez dira atzean geratuko, hor zirrikituren bat aurkitzen baldin badute eta aukeraren bat ikusten baldin badute aurrera egiteko, aurrera joango dira. Alaitasuna ikusten da beraien jokoan, ez dauka prisari pez, da gauzak azkar egiten da bezala erditik gora, da zula bilatzen dautzenean, kontu zeuti behar, da ganea, ikusi gendunan bigarren zatian, Williamsek, zezenan bezalako jokolaria dela, indartzu da azkarra da trebea ganera. Goleixak, baloia ezkerraldera, Mazan ere Jelitxekin jokatu nahi zuen. Geratzera, Skriniar, luze, Paurren bila, ez da batere txarra. Paurrek kontrolatuko du, inguruan du Inigo Lekue, ikus dezagun, motzean Mabukarekin jokatuz, Paur. Ez du erdiratzerik izan, eta oso ondo orain Inigo Lekue. Jabetza berreskuratuz, luze, Adurizen bila. Aduriz nagusitu da azkenean. Javi Eraso sartu da, arean. Ez du aurrera jarraitzerik izan. Gehendu egin dio baloia Skriniarrek. Mabuka, Paur. Berriore Atletik jabetu da, etzegoen jokoz kanpo, Susaeta! Kanpora, ikaragarria, bakarrik sekulako pasea sartu diote, bakarrik geratu da Boleixaken aurrean, eta gehiagi gurutzatu du Jaun Andreok. Azepena, baina aukera zoragarria izan da. Desmarkea oso ona izan da, bizkarra bilatu dute beraien defensari, da oso ondo eskatu da, baloia pase sakonean oso ona, baina azkanean ezin izan dago asmatu Susaetak, gurutzatu gehiagi egin dau. Pena izan da, bai, aukera paregabea eukidau, baina alan da. Ezkerra ekin jo du eta azkenean ez da berean kaona, behar bada ez dakit denbora gehiago zeukan eskuinean ipintzeko baloia, baina azkenean egia da ezkerra ekin ere baloi hori sare barrua sartzeko modukoa zela. Aukera paregabea, Alferri galdu du, orain arte Atletikek izan duen onena, zalantzarik gabe. Zatiko 14. minutuan, William. HRI eginiko falta, arriskutsu izan daiteke, erdian, areaz kanpo. Leko txarra dire zore faltak egiteko.
Hortxe Beñat. Stromberson. Epaiarekin. Izketan. Azpimarratu behar da, berdegunean gutxienez 30 gradu egon bezala. Pero asko da... Jorge daukagu hor behan. Jorge? Baina Jorge ez da jokatzen. Ez, nik ezin dute gauza handirik egin hemendik bertatik, baina nire aurrean dago bai hortxe daude Zilina taldeko jokalariak prest, Jakub Paur, kapitaina ere bai hortxe dago, bera atzerantze doan, eta ikusiko dugu zer erabakitzen duten azkenean, baina falta arriskutsua. Benesek ustete jaurtiko duela, Benes eta Paurrek jaurti azkenean esiaren kontra. Eskerrak, ondo zijoan, baina pizkate berdian geratu zaio, ez du alturarik hartu, eta eskerrak ondo zijoan kokatuta bentzat. Laportek baloia kanpora bidali du. Alboko sake izango da, kanpoko taldaren alde. Mabukak jarriko du baloia jokoan. Gintzaio orain Benesi. Jokolari gaztea, mazaztu urte besterik ez, Benesi. Esan gendun, oso talde gaztea dela. Partidame bai, jokolari bik enduta beste guztiak oso gaztea direzela. Osowski eta Atezaina, bolixak dira veteranoa. Hainka gazia, iruaren altizia gaizki joda bera. Erazoan Zilina. Ez ditut gauzak garbi ikusten, Angel? Ez da ikusten nagusitasunik atetin parte. Eta eurak zuloak aurkitzen ari dira, Bai. Abiadura honeko jokolaria daukaz, bai galetatik eta bai barrutipe bai, Beraiek atzean, zelai erditik atzera bai zuloak itxiten dituz taldeak, baina zelai erditik gora gauzak ondo egiten dituz taldeak. Goia zuzenean kanpora. Ernesto Valverde ez da gitx, Jorge, hor ikusten ditu keinuak eta egiten, bitartean irudietan gola dago, o gula dago. Ez da oso konforme, hainbat jokalditan hor eskuini alde hortatik egin dituzten hainbat mugimendu eta jokaldiak eta kesu dago. Orain ere, ez da oso konforme, bere gizonek egiten duten lanarekin, orain ordea, sekulako falta egin diote, falta argia egin diote horre Luzondo behasaindarrari. Jelicek Luzondori. Eta izan da. Aritzaduriz, faltaren bila, ez du zerra dirazi epaileak. William, motzean jokatu nahi zuen Benesekin, baina zuzenean Javi Erasori eman dio. Eraso gatzera, Laport. Txaloak Javi Eraso bentzatoren. Laport berak jarraitzen du. Gehendu egin dio Williamek. Baloia jarraitzen utzi du, ez azkenean pitatu egin du. Falta pitatu du Strombersonek. Baina bazuen aukera, jarraitzen usteko. Bai, nazta egin da Laport, nik uste dut horreko baloik ezin direz galdu hor. Bestela kontrarazoan harrapatzen batzu aurkariak gauza txarren gertzen dituz. Marcosek buruz moztu, Susaetak berri ere bueltatu dio buruz. Gaizki orain urruntzerakoan. Horpoz jokatu du Mazanek. Skriniar, Benesekin jokatuz, Beñatentzat baloia, Beñatek luze jokatu nahi zuen, Borja Birerarekin, baina Zilina berreskuratu du, orain Atletik berriro erasora, moztu egin du Babrok. Sauskik ezkerraldera, Jelicek buruz atzera, Mazan, Jelic, Mazan berriro ere, luze, Williamek bularrez kontrolatu, ezkerralderantz atera da, hortxe da Benesek atzera Jelic, horrelari peto-petoa da Jelic, baina gaur hor ezkerraldean ikusten ari gara. Baina kontuz gizon horrekin, bera da, golegile nagusia talde horretan. Bueno, momentuz beraiek erakutsi da bena, gupaino gauza gehiago egin dabe, baloi gaz nik uste dut nahiko ondo antolatute dau
taldea, nik uste dut bertan baino hobeto gaur, eta gureak espabilatu dira, nik uste dut beste ritmo bat sakatu azelerada, zeren bidea beste ritmo bat ipini, beste lan sorpresarik olan zaila da, sorpresak eukitea, hor pase sakonean, da garetatik ez gara sartzen, nik uste dut beste gauza batzuk, beste ritmo bat ipini gara. Ikus dezagun, aukera orain erasorentzat, bere jaurtik eta Bolexakek gelditu du, beste aukera bat. Bai, bi garbiak. Eta jendea orain txaloka, baina orain arte... Bai, aportxuet hotz ikusi du jentea, bai, hotz. Azten nagusia izan arren, Susaetak atzera eta gutxigatik ondo zegoen bere zutoina babesten, takordetzen. Bolexak, Milos Bolexak atezaina. Orain bai, orain atletik oioak entzuten dira, baina hori bai. Ekipoak animatu behar du publikoa, orain arte pizkate isilik egon da, zalantza ditu, ez duelako ikusten atletiken aukera garbirik eta joko onik, eta horrezegatik, ia pizkanaka, animatzen den jokoa eta atleti taldea. Bueno, kontuz, Norriok hauek oso arriskutsua dira, Bai, hori arte zautena, beraien kumpaino gauza gehiago erakutsi da. Ondo antalatute ikusten da taldea, lekorik ez da bitxiten da, fizikoki ez dakiz zelan egongo dira zen, gureak nik uste dut, apurtxuet beste ritmo bat ipini da, bera, nik uste dut nahiko motel da gure taldea, momentuz. Endabiziko gola izango da gakoa, Angel? Bueno, ia. Nik uste dut beste lasaitasun puntu bat emango txola taldeari markagailua ikusten badu gure favore bat eta utz, eta baina beste gauza bat izango. Eta berriz ere oso azkar joan da baloi horren bila William jokalaria, eta oso kontu handiarekin ibile behar du horre Carlos Gurpegik, jokalari azkarra da, bai. Eta bizkarra hartzen badio, arazo handiak izango ditu harrapatzeko. Zezenako gizona da, Babro. indartzu. Bolexakek ezkerraldera hementxe da Mazan. Mazanek Jelitxekin jokatu nahirik, ederki hor Oskar de Marcos. Beñat. Jokatu nahian orain, zurigorriak, baina atzerantz egin behar izan du Laportek. Erreginek ezkerraldera luze, antxe da Inigo Lekue. Metroak ditu aurretik, ezkerraldean du Bigera, beraren zada baloia, ikus ezagun Borja Bigerak zer egiten duen. Erdiratu eskuinan Kaz. Abrok urrundu du, erasora, etxeko taldea, eta hauek azkar ateratzen dira. William entzat baloia, inguruan du Laport. Zertxo, luze joan zaio. Williamek atzera, taldekideren baten bila. Pesovskik ezkerraldera, Mazanen erdiraketa. Iniolekuek buruz, Borja Bigerari. Borja Bigera, aurrean du Aritz Aduriz, eraso ere bai, erasok Adurizekin jokatu nahi zuen, baina ez di ondo bidali, atzera egin behar izan du. Donostiarrak oso ona orain, Beñatzentat pasea, Beñatek jaurti, arrasean, eta Bolexakek harrapatu du. Aritz Adurizen baloia, primerakoa. Bai, ondo eskatutako baloia izan da, Beñaten partez, pena izan da gero zeraiti baloia, gani gelitu zaio, hainkan eta ez daue, indarra emoteko ez daue euki, nekorik ez daue euki, pena izan da bai. Haze aukera, berri hori, Susaeta, baloia Adurizentzat, atzera, eraso! Bueno, poliki animatzen ari da talde zurigorriare abarnuan, Adurizek buelte ardien manda jaurti nahi izan du eta gola! Eluztondoren gola! Baloia ondo kokatuz, 24 minutuan jaun Andreok, Atletik aurretik, ederki hor erasoan jo etake, baloi bat gero beste bat, aldaratzeak, azkenean Gorka Eluztondori iritsi zaio eta oso ondo ikusi du Bolexak, eta primeran kokatu du baloia, alde barruan. Da, ikusi duzu, aipatu duzu, momento baten, justo, Atletik gora zetorrenera eta 3 aukera segizan euki dituz, eta azkanengo jaurtik eta bertara bota da ganera, lekua ikusi dau, jaurtik eta garbia ganera, atezainari kosta zaio baloi ikustea eta berandu gero, nik usteot, gola oso polita izan dela. Gol polita eta importantea, Atletik entzat, gauzak hobeto ipintzen direlako, orain aurretik dugu talde zurigorria
kanporaketan, eta gainera oso gol garrantzitsua seguru asko Gorka Elustondorentzat egiten duen lehena, gainera azken partiduan Barçaren kontra hortxe bi zen pizka zanantzazko jokaldi batzuetan, badakigu Realetik datorrela, zurrumurru asko egon direla bere inguruan, baina gaur Atletikekin momentuz bikain gola egin duelako, Atletik momentuz sartu duen gol bakarra. Gorka Elustondorentzat gol garrantzitsu inolako zalantzare gabe, honek konfidantza handi emango diolako mutilari. Bai. Eta, bueno, poliki taldean sartzen ari da, ja Danik okerrez banago hirugarren partidua du hasieratik jokatzen, eta hori ere, berarentzat oso importante izango da. Txaloak, Gorka Elustondorentzat, alboko sake izango da Atletikentzat, jende ere, suspertu da pixkate, esnatu da pixkate. Bai, eta bestela zaitzuz un punto bat emogotzo taldeari, hor zelaiarean baloi mobitzeko, da hone, denporak bekiteko noiz emona abiadura, noiz baloi motzean jokatu, noiz aldatu leko batetik bestera, oin beste gauza bat, emaitza beran favore dauka, eta horrekola gauza honak ekarrikotzako talde guztiari. Argi dago, orain arriskatu behar duena MSK Txilina dela. Bai, berai, dire soina arriskatu duzena, orain nik uste dute, bakupe, kontrarazoak egluko dituz. Aukera probatzatu beharko ditu Atletikek, badakigu erasola doanean Zilina taldeak zulo asko uzten dituela, eta ia, horrelako jokaldiren batean Atletikek beste golen bat edo egiten duen. Garrantzitsuena ez jaso gure. Hori inolako zalantzare gabe. Hori bakarrik egin da, nahikoa. Izango luke Atletikek bihar Monakoko bomboan egoteko. William, ondo Carlos Gurpegi. Elustondo, falta dirazi du epaileak. Elustondoren falta. Hortxe, Beasaindarra. Bere lehendabiziko gola. Atletikekin. Bai, oso ondo. Beste... Jorge esan dagoen bezala, pasan astean, penalti bat egin zaben, izan penalti, baina epaileak pitatu egin zaben, da purtsu bet gero min egin zaben beran jokoari, baina gero ondo egon zan, nik uste dute, oinarte gauza bonenak ikusitzago mutilari bai zera erdian, da bai zentral bezala bai. Gaizki dabilena Borja Biguera. Haze baloia oparite duen hor. Bai, konfitzantza bari dabil, da ikusi du minutu gutxi jokatu dituzela gaur arte. Bederatzi gaur arte? Bai, bederatzi bakarrik, eta minutu gutxi direz horrek. Eraso, hau bai dabilela konfidantzaz. Bai, ondo, da lan garrantzitsu egiten da ganera, defentsako lanean bebai. De Marcos egatzera. Elustondok Beñate erdian bakarrik ez du inor inguruan, baloi ezkerraldera, Borja Biguera ez da iritsiko. Ez dira elkar ulertu hor, Beñatek eta Biguerak, ikustu Biguerak berak eskatu duela, baina gero Beñatek luzeek ibidali du baloia, eta azkenean zuzenean kanpora joan da. Baloi luzea orain, aurrean dagoen gizon horren bila, Williamen bila. Ernesto Valverde ere, Jorge, lasaiago egongo da. Ez dakitxe gustorako egongo den jokoarekin, baina emaitzarekin bai behintzat. Bai, emaitzarekin gustora egongo da, baina ez pentsa oso konforme dagoenik orain arte taldeak egin duen lanarekin. Nik uste dute ez direla oso baloi garbiak iritsi, baloi garbi askorik iritsi, egia da, Zuzaetak eta Beñatek sekulako aukerak izan dituztela, baina hortaz aparte, kostata ateratzen dute baloia, jokatuta, aurrerantza, eta benetako arriskua sortzeko Gilinaren ate aurrean. Gol honek zalantzari gabe min handia egingo zion Gilinari. Baina Atletikek ezin dau moteldu beran presioa, eta beran ritmoa eta intensitatea. Zeraitik ero badak dituz zai gertatzen dan. Aurkariak hori momentuz galdute dago eta markagailuan, nahi dut esan, eta gora etorriko da, zuk itxiten batzasun. Nik uste dut presioa goitik enbia da bela, eta da lasai, jokatu lasai baloi alde batetik bestera, euki baloia, ez galdu. Hortxe da Zuza eta eskuinaldetik De Marcosengan jaso eta gero Aritza duri zuen helburu baloi horrek, baina hortxe aurreratu da azkenean Babro, arrisku urruntzeko. Orain lasaiago dago eta konformeago dago Ernesto Valverde, horrelako jokaldiak nahi ditu, horrelako ailegadak egaletatik, baloi garbiak eta ia, hemendik aurrera gehiago, horrelako jokaldi gehiago,
egiten duen Atletikek, orain zuri-gorrien aldeko kornerra, hortxe doa Beñat Etxebarria korner hori ateratzen. Beñatek aterako du bai. Erdia betetzear, bat eta 8 markagailuan, 24. minututik, gogoratu, Gorka Elustondok egin du bat eta 8koa. Laport hor... Ba, ikamika da bizor. Ikamika Julianekin. Gainetik endu du. Horuk ondo sartu dio. Aukera Adurizentzat, eraso, eta Boletxakek urrondu du. Baloia loratuz kanpora bidali du. Elustondo izan du beste aukera. Beste aukera, ondo kontrolatu du gainera, Bai, baina ez zeukan zirrikiturik horre baloia sare barrua bidaltzeko, Benetan ondo kontrolatu du, bai. Bai, gainean zeukan da leku gutxi ganera. Hortze da horre bigaldia. Bertan zegoen, esan erreza ez. Oso ondo Gorka Elustondo hor. Dabizi, utxe egin du hor Adurizek jaurtitzerakoan. Primeran Gorka Elustondo. Gorkak Elustondo. Gol hori sartuko balu, benetan. Sartu izan balu, bai. Oso jokaldi bikaina egin du, Kalidadeko jokalaria dela, ez dago zalantzak. Gutxiago guztau. Lesioak ere ez ditu lagun izan. Baina kontu, kalidade handiko jokalaria da, behar indarra. Bai, oinarte ikusi duna ganea, Valverden konbizantzakoa, zeraitik partiduko jokatu dituz, minutu asko ganera, da bai zelai erdian, da bai atzean, bai. Da oinarte beran portaera nik uste dut oso izan dela. Ligera. Marcosek jaso eskuinaldean. Badbikoa eginez. Atzaio ondo atera, Badbikoa eginez Susaetarekin. Beñatek atzera, Gurpegi. Eta atzerago Nafarrak. Prisari gabe jokatu bidau taldeakon, baloi mugitu, lasai, puntua diratu. Etzegoen jokoz kanpo edo gutxienez banderatxo ez du altxatu marrazainak, baina neuri ere iritu zaite zartxo eta aurratuta zegoela Susaeta. Aritz Aduriz ondo orain ezkerra aldera moztu egin du Mabukak. Iritxe zaio azkenik Borja Bigerari. Oso ondo atera du Bigera goren honetan. Lekueren erdiraketa. Ez batek ez besteak. Bai, despistatu egin dago Susaetak Aduriz. Aguzen pentsatu behar jaurtik eta erdirak eta rematako zabenera Susaetak eta gero Adurizik ez dago rematu. Hala da bai. Ondo ezkerraldetik egindako jokaldi hori, Lekuek ondo lagundu, lehenengo berak erdira, gero Bigerak bera laguntzera joan da. Eta azkenean erdirak eta pena bat izan da, baina ez batak ez besteak ez dute errebatatu. Da Lekue, ikusten du zenba minuto pasa, gauzak gora oso ondo egiten dituzela Lekuek, eskerretik, konfizantza badoa mutila hartzen. Eta, urbiltzen da, ara engorura egaletatik, eta nik uste dute mutila konfizantza abiadura ona dauka, defentsako lana ondo egiten dau, eta gora be, pena da ez dela eskertiz, eta aldatu enbia da bera gero baloi hainkara. Erdiratzeko. Bai, erdirak eta egiteko. Erdira Beñatek eskuinalderantz orain, De Marcosen erdirak eta Skriniarrek urrundu du. Baloia kanpora erasoan jarraituko du talde zuri-gorriak. Orain bai, Atletikek gola egin duen momentutik menpean hartu du Eslovakiako taldea. Bai, gehiago sartzen da, ikusi du ja alde batetik eta bestetik sartzen dela erdiraketak ikusten dituz, da gero retxazetan bai ikusi du Beñaten jaurtiketa, Elustondo jaurtiketa, da baten gola. Aritz Aduriz, area inguruan, Bigera, ez dute elkar ulertu. Zaio ondo geratu baloi hori jaurtitzeko Bigerari, edo Badbiko egiteko berriro ere Aritz Adurizekin. Eskuinalderantz. Gilina erasoan orain, kontuz, Paurrek jaurti! Errarinek arrabatu du.
Oso ondoren errerin, adi egon da. Jelic. Jartik eta, bueno, ozoina zeraman, jartik eta horrek eta kontuz bi behar da. Ezkerre erantze, botatu gorputza horre erreineko oso ondo eta segurtasun oso sarrabatu du baloia. Adrian Gulak aldaketa txiki bat ere egin du, Paur ezkerralderantz bidali du eta Jelic eskuinaldetik sartu du. Galeko bi jokalariak aldatu egin ditu. Galez. Eta Jelicena izan da azken jaurtiketa hori. Elustondo. Elustondo motzean. Berriro ere Gorka Elustondo. Luze. Aritza Durizen bila, zuzenean Boleixak atezainaren eskuetara. Boleixak berriro ere. Kalo batzuk eta kantu batzuk ere entzuten ditugu. Bilinak berreskuratu du baloiaren jabetza. Benez. Paur. Paurrek Benezi bueltatu nahi zion. Berriro ere Paur. Motzean. Pesovski. Atzera Gilina taldeko kapitainak. Eskinarrek Luze. Luzegi. Zuzenean kanpora bidali du eta honen bestez berreskuratu du jabetza Atletikek. Izatiko azken 10 minutuetan jadanik, bat eta utxekoarekin jarritzen dugu Samamesen. Atletikek bat, Gilinak utz. Eta jarraitzaia gero eta beroago, Bilboko aste nagusian gaude, gaur, bihar jaieguna da Bilbon, egun handia, eta, oso ondo orain, Kiebra egin duen horre, keinoa egin duen horre erreinek, Oso ondo gero. Bai, gero, ondo atera zaionean. Horregatik eraten dugu, bai. Baina bat baino gehiago urduri jarri da, ikusi duenean hori inbartzuela. Komentatzen ari ginen hori, azten nagusian gaudela, eta zelako keinoa egin duen. Momentu baten, bera seguru ikusi dugu, Bai. Berak bazekien zer egin behar zuen. Ondo fijatu du jokalaria eta azkenean ondo geratu du. Bai, jokoz kanpo geratu da horra Aritza Duriz. Bere tokitik atera beharko du Gilinak. Benez. Motzean, Pesovski katzera. Skriniar. Ere baloia Benezentzat. Berak jarraitzen du, jokalari trebea da. Willianekin bat eta biko eginez. Paurrek atzera. Mazan, Benez, Paur. Pesovski, Matxer. Kontuz Katxerrek eskuinaldera. Antxe da Mabuka. Mabukaren erdiraketa. Borja Biguerak moztu duguruz. Eta errerinek orain ukabilez. Kanpora bidali du, noraino atera den. Jagorrerin. Urtera ez da izan aiona, Oso ortodoxoa ez. Bai, arraroa izan da urtetza. Baina erainkorra bai bentsat, baloia kanpora bidali du lago. Bai. Kornerra izango da orain. Gilinaren alde. Eta talde guztia, jokalari guztia bat izan ezik, kapitaina izan ezik denak Atletiken areara, kontu zubi beharko dute hor, hortxe geratu da Pedroski, baina beste guztiak area inguruan, gehienak area barruan. Katxer eta Benez, baloiaren inguruan, normalean Benezek ateratzen du, ikus dezagun, zer duten prestatuta, baloiaren aurrean, Beñat, Benezek atzera, Mabukari eman dio, ez du honek ondo kontrolatu, honek bueltatu, Benezek ere gaizki erdiratu du. Roska pixatere eman izion, Gilina taldeko jokalari gazteak. Benez. Atzera, Pesovski, kapitainak motzean, Skriniarrekin jokatuz. Pesovskik, gainetik kendu du. Aritza Durizek berreskuratu du, kendu egin diote baloia. Aritza Durizi, ez da inolako faltarik izan hor. De Marcos, ondo Skriniarren aurretik. Erasoan jarraituko du Gilinak, alboko sakean. Mazan. William baloi eske, berarentza da. De Marcos. Urrundu, zuzenean Benezi. Ez dago oraindik bere sasoi
punturik onenean Oskar de Marcos, jokalari trebea da, taskarra da horri ez da bukatzerik, baina taldeari bezala exe, oraindik zertxo bai falta zaio. Borja Bigera, arean sartzeko prest, Mabuka du aurrean, ondo Borja Bigera, atzean utzi du Mabuka, erdiratu, Bolexakek urrundu, Beñat, kanpora! Baloia aportu nahi izan du, baloia aportu nahi zuen, sareare bai, baina... Bihotz guztia jarri du hor, Jorge. Bai, benetan aukera hona zen, baina indar gehiegirekin jo du hor baloia eta azkenean Armaiara, jende artera bidali du baloia, Beñatek. Oso ondo Borja Bigera oraingo honetan, Bolexakek atera eta aldaratzea Beñatek Armaietara bidali du. Gogor jaurti bai, baina norabideri gabe. Bai, betetu egin da. Bai. Herrerin. Ezkerra aldera. Laportek bularrez kontrolatu. Eri Laport. Ja, honek ere poliki bere punturik honen aurkitzen duen. Beñat. Laport. Oso ondo ari da ino, leko, Mabukadu aurrean. Erdiratu ezkerrankaz. Eta kornerra atera du behintzat. Metroa daukazenean mutilak. Bai. Bizkarrean, aurkarian bizkarrean, nik uste dut gauzak konfizantza hartzen da beran askartasunagaz eta gauzak beran bine juten da, eta bueno, oin ez daukan ditu aurkaria, baina kornera eta dontzat. Gainera, nik uste dut egaleko jokalari peto-petoa dela, atzean zein aurrean ondo dabil. Bueno, orain gainera ezkerrean esaltasun bat gehiago dauka, baina alere ondo moldatzen da. Bai. Ibai eta Xabi Merino berotzariketak egiten ikusi dituzu, Beñatek atera du kornerra, Bolexakek ukabiliz urrundu. Eta Gurpegiri gainera etorri zaio baloia. Langa gainetik kanpora bidali du Andosilagoak. Bueno, aixeak urten da, Txemi. Bai, eskertzen da, Bai, ez da bero lehengo bezalakoa. Lehen zatia amaitzeko 3 minutu pasatxo. Eta markagailuan Jaun Andreok. Atletik aurretik bat eta huts. Gorka Lustondok egin du partiduko gol bakarra. Lehen zati honetako 24. minutuan. Gol garrantzitsua, horren bestez. Atletikek oraintxe bertan. Playoffa gainditu egingo lukelako. Baina oraindik asko falta da. Eta ez dago fidatzerik. Ez, ikusi duzu berriz ere, baloi luzea, Williamen bila, eta oso zur egon behar da Atletik horrelako jokaldietan. Eta badakigu zer gertatu zen Joaneko Norgehiagokan? Ez dut uste gaur, ez dugu espero behintzat. Ez dugu espero, baina esan nahi dut, bai. Han Gilinak sartu zuen 3. gola bakarrik ikusita, edozein jokalditan gerta daitekela. Beraz, bat eta hutseko ez dela nahiko. Bai, ez da nahiko, beste da sartu da. Lasai egoteko esan nahi du. Bai, espadan beste da sartu behar da. Beste bi badira, hobe? Ezin da bujetxi ritmoa da intensitatea bez. Da nik uste dut apurtxo bat gehiago presionatu bidau ez hor behan, gorago. Apurtxo bat goratxu hau, metro batzuk goratxu hau da, ez ikusten du beraiek baloi atatzen da benean atzetik gure 3-4 jokolari gelditzen direz baloien atzetik, eta hori ez da ona. Lan guztia etxiten dotzea atzekoari da hori ez da normala. Bueno, edozen kasutan, golaz gain, beste bizpairu aukera garbi ere izan ditu. Bai. Bi batez ere oso garbiak, Susaetarena eta Beñatena. Hasieran apurtxu bete lo urten da gure taldeak, baina gero espabilatu da aukerak dituz. Bizkorrago jokatzen ari da, orain aukerak sortu. Bai, eta ganera bera min egin dutze. Aritza Duriz, area barruan, barkatu. Eskiniarrek ikutu du, baina ezken ikutzen, itxuraz, Aritza Duriz bera izan da. Bai, esan dira, marreza, ez du asko protesta. Bai, marrezainak eta epaiak biak pitatu da bardina. Azkanean dira jotzen. Nik lehen esan nahi nuen, ez dugula espero gaur Atletikek
lehenengo partiduan gertatu zaiona. Eskuak jaistea, lasaitasun hartzea, gaur benetan partidu erabaki horra da, eta bakigu, bat eta hutsekoarekin gainera, gauzak ez direla bat ere argi. Bai, azkanean ezin da utzi gauza, Jorge, zergatik holan basoaz markagailuan da 10 minutu faltatzen den izenean asmatzen badago aurkaria, gero denporak ez daukazu emaitza aldatzeko. Bai, horregatik. Ikus dezagon Kontrerasoa, Borja Bigera, Mabukak moztu du. Thatcher, berrioren Mabuka. Aurrean du Paur, berriore Paur bere tokian eta Jelic ezkerraldean. Paurrek jarraitzen du, sakonean Mabukarentzat, moztu du lekuek. Eta honen bestez, lehen zatiaren amaieran, ez du ezertxo ere luzatu, lehen zatia epaiak, Kriston epaiak. Jokaldia erasoan ikusita, edireketa egiteko eta bukatu egin dago. Bueno, Angel, ondo dago, bat eta huts, aukera batzuk ere izan ditu, ea bigarren zatian, hau dena pixkate hobeto jokatzen dira. Baina markagailua justotxu dago, nik uste dut badezpadan beste gol batxu bate sartu bidala. Taldean lago zatian, apurtxu lo, sarrera berdegunera apurtxu lo sartu da atleti, baina gero espabilatu dau, eta beste ritmo bat ipini dau, da aukera sortu ditu, area inguruan, area barruan sartu da egaletatik ikusi dordiraketak eta rematea bai, batzuk gora juntin ezena, baina nik uste dut nahiko ondo da, garrantzitsuena egin dau, gol bat sartu, ez da jaso berak golik, eta nik uste dut garrantzitsuena hori dela momentuz, da kontueneko bia da, bero asko egiten da bela, eta ez dela hain erresa ritmo ondide ipintea da intensidadean, ez? Alaxe da bai, bueno, bat eta huts lehen zatiaren amaieran, Atletikek bat, Gorka Elustondoren gola 24. minutuan, Gilinak huts, tartetxo bat egingo dugu, atsedenaldiarentzat, eguraldieri ikusgai izango duzu jarraian, eta gu ondoren bueltatuko gara Samamesetik. Gero arte! Kaixo eta Gabon berriro ere ikusentzule zaituzten guztioi, Katedraletik, Samamesetik, Atletik eta Gilinaren arteko norriauka atsedenaldian, bat eta huts nagusi, aurretik markagailuan Ernesto Valverderen taldea, Gorka Elustondok 24. minutuan eginiko golari esker, baina oraindik jaun Andreok beste 45 minutu falta dira eta kontuz. Hortik dituzue, lehen zatiko estadistikak, baloiaren jabetzari dagokionez, ez dago halako diferentziarik, baina bai ordea aukeretan. Atletikek 6 aukera garbi izan ditu, eta bat ere ez, Gilinak egin duen gauzarik aipagarriena, zalantzarik gabe Jelicen jaurtiketa bat izan da, Atletikek berriz, bi garbiak izan ditu. Bata Susaetarena, eta bestea Beñat Etxebarriarena, eta zitekeen handiago ere izan alde hori, baina bat eta hutsekoarekin jarraitzen dugu. Ez da falta askoko norriauka, ez da partiduko gorra. Ez. Intensidade handikoa ere ez. Oso garbia direz, sarrera itxusirik ez da ben peleako partida guztian, eta nik uste dute pena da, Atletiken nik uste dut jokoa da aukerak sortu dituzenak beste gol bat asmatzeko eukida bela. Lasaiago egoteko, ez? Bai, lasaiago egoteko, beraiek ikusi du hasieran, aukera bi eukitu zelan nahiko honak, baina hortik aurrera gero jeitzin de beraien jokoa erasoan, eta nik uste dut Atleti espabilatu egin da 10 minututik aurrera, da beste gauza bat ikusi du. Berdirak eta hainbeste aldaketak jokoan leko batetik bestera da bizkarra bilatu hotze aurkariari, eta nik uste dut aukerako ekitu Susaetan paregadea izan da. Bai, da gero berriro Elustondo gaur ez dago San Jose, baina Elustondo ikusi du hor hainbeste baloien alboan gerta dela, eta eukituz beran aukera eta asmatu egin dauganera. Uste dut beste jaurtiketa ikusten gauza hor, errepikapena, Beñatena, eta bai, da gero beste bat eukida. Eta Beñaten aukera. Horbe bai, bizkarra bilatu hotze. Asmatu egin diote zaina. Bai, asmatu. Bai, hor Beñat igual korrikazi joan da azkenean, justu momentu horretan etorri zaio. Bai, gainean zeukan baloia, gainean etorri zaio baloia, eta zaila zeukan jaurtiketa ondo egitea indarra emoteko. Alata guztiz. Gola ikaragarria. Bai, gola. Aukera horiek ezin dia bargatu, Bai, zei olako aukera ezin dia bargatu, ez.
Bai, gola, Elustondon gola zoragarria izan da, bai. Eta gero egin duena, gero egin duen jokaldia... Bai, beste aukera merezi aukera zuen horra, gola. atezainan albuan. Hauxe da, Bai, bestea Elustondok izan duena. bai, kontrola... Txapelak entzeko kontrola izan da, bai. Bai, pena bat izan da, azkenean golik ez egitea, eta hor da, lekue. Eta hor ez bat ez bestea, azkenean ez dut errematerik egin, ez Adurizek ez da zuzetak ere. Niri iruditzen zaite... Holako aukera badaukazek Atletikek nik uste berriro asmatuko da bela. Eta ingo duela beste golen bat. Beste goltsu bat, ero bi egin utzizela. Baina ritmorik eta intensidadik ezin dau jeitsi. Zergaitik gero bakizu zer pasatzen. Aurkariak gora etortzen da, aukera sortzen dituz eta da kontu zeuki dalako gauzak. Ez da markagailua parekatua dabil eta da kontuz. Bai, eliminatuzak gure favore dago, baina horregaz ezin gara gelditu, zergaitik gol bat bada espadan sartzen badabe beraiek, zuk bizartu biozuz, así que listo. Bueno, ez dago aldaketarik, ez, Jorge? Hor ikusten ditugunak lehen zatikoak dira. Ez nik behintzat aldaketarik ikusten, hemendik. Hemen ikusten du, bai Rico, baita Merino eta Kikesola ere, badoa ze aukira berriz ere. Momentuz, antza denez ez da aldaketarik egongo. Eta uste dut Gilina taldeari ere, taldeari okienez berdin. Amaikako era, bai. Bai, ez da aldaketarik momentuz, minutuak aurrera doazen ala, segurazko Valverdek aldaketaren bat egingo du, baina momentuz bigarren zatia hastear dagoenean, aldaketarik ez talde bietan. Bat eta huts gogoratu markailuan, epailea Martin Stromberson, suediarra. Gilinak jarko du orain baloia jokoan. Horregileko eta Elustondo izan da. Eta baloiaren inguruan Benes eta Katxer. Jokari begira, hasi da bigarren zatia. Guz dezagun. Labrok luze. Willian eta Laporte nagusi. Aduriz. Eraso baloi horren bila. Presionatuz hasieratik. Jokalari zurigorriak. Lehen zatien baino hobeto egiten duten presio, edo gehiago presionatzen duten, ze lehen zatian ez zaitu iruditu gehiagi presionatu duten. Bertan bekusi onduenean ez da presionatzen beraiek, ez da presionatzen zelaien. Horreitik ez du goztikada gutxi moten dabe, zeraitik pensiora ez dire eskuten, bakarrik egiten dabe, pregatu egiten dabe, tolestu egiten da taldea zelaien dira, eta lerro tartean lekorik ez da gutxiten. Lau falta egin ditu, lehen zatian Adurikek eta bost okerrez dago Gilinak, partidu garbia. Horako partidatan ganean normalean, gogorrak izaten dire, ez da beti goten dire sarrerak ez, itxusia, baina sarrerak gogorra pai, eta ez du ikusi, ez beraieke oso jatorra direz. Alde horretatik oso garbia. Aukera orain Katxerrentzat, Paur area barnean ikus dezagun! Ederki gurutzatu da Inigo Lekue. Ederki gurutzatu da Inigo Lekue, baina lehendabiziko abisua eman du bigarren zatia hasi eta berehala Gilinak. Ez dute amore emango. Korner aterako du Eslovakiako taldeak. Benez eta Katxer baloiaren inguruan berriro. Hortxe Willian ikusten zenuten, abantak guztia hor, Jagorrari nentzat, seguru orain, baloi horren bila. Norauka da, presa dauka da. Bai, eta gainean zelako sakea egin duen. Baina nora? Pelatze eman dio orain Mabukak Beñati, Orain bai, orain min hartu du hor Beñatek. Bizkarrean, bai. Ikusiko dugu, azkenean altxatzen den, badirudi baiet, ez duela osarik, mina bai, baina hortxe da gorpikalia, sarrera gorra, bai. Bai, ipurdi inguruan. Nola sartu dio nanka. Falta direzi du epailak noski. Hoizu ere emango zion Williami. Laporte luze, eskuin alderantz. Marcos. Susaetarekin jokatu nahi zuen, ondo Ibartarra. Susaetak ardiratu, arrasean. Eta Eskiniarrek urrundu du. Willian.
Hortxe Brasildarra borrokan. Pesovskik berreskuratu du Jilinarentzat. Eskuinaldetik Mabuka. Mabukak luze. Hortxe da Katxer. Eta joan egintzaio baloia laporteri. Albo sakea, kanpoko taldearen alde. Mabuka. Gaur. Urrundu blokuek, baina erasoan jarraituko du Jilinak, ez. Aritza Durize berreskuratu du baloiaren jabetza, aurrean du eraso, aurrerago Susa eta Susaetara entzat baloia jokoz kanpo. Hori adierazi du Barrasainarentzat. Nik zalantza asko ditut, Justotxu zeugan, baina Barrasainak banderatxo izan altza dago. Nik baietz uste du. Nik uste du zalantza izan duena pase ematerakoan Javi Eraso izan dela. Eta horregatik sartu dela jokoz kanpo. Markel Susaeta. Baloia kanpora, alboko sakea. Ez da bestela erritmo handiko nobria hor. Ligerak buru zikutu. Mabukak moztu. Atzera, Babro. Eskuinaldera, Pesovski. Mabukak atzera berriro ere. Atletik lehen zatiko azken minutuetan egin duen balana jokaldia bizkortasun hori berreskuratu behar du. Bestela, erritmo honetan ikusti dute nagusituko direla eslovakiarrak. Eraso eta Beñat. Ezkerraldera Beñatek. Ligerak luze. Aldez aldatuz. Marcos eta Susaeta bat biko eginez. Hortxe Markel Susaetaren barnealdia. Gainditu egin du Mazanen sarrera, atzera, eraso. Eta urrundu egin du azkenean Babrok. Behar bada Jorti behar zuen, berdiratu baino. Bueno, nik uste dut ondo ondala, Susaetan jokaldia ondo. Pase atzera. Bi gizon ere bazituen aurretik. Bai, baina Elustondo erason jaurtik eta oso fogo txuzien. Williamen beste sarrera bat, Jendea txistuka orain. Aurpegiri eman dio, aurpegian edo sudurrean, odoletan ikusten duzu, Sudurrean. Mutil honek. Bai, badoa. Denak sudurrean hartzen ditu. Bai. Hazen bakolpe hartu da den, beran bizi izan futbolean, arpeien denak. Bai. Bueno, gogoratu aulkian, ireizoz gain, noski. Bobedakik ezola, Ibai, Mikel Rico, Aketxe eta Sabin ditugula. Hor dago Angulo medikoak botoiarekin zuloan sartzen, hor odol jarioa moztu nahian. Bai. Seguro asko botoia sartuta irten beharko da zelaira berriro ere urpegi. Leku doktoreak asmatzen duen. Ez, Angulo da. Angulo da. Bai, Angulo. Angulo da hor urpegiekin batera. Angulo da ipina da, ez. Pesovskik eskuinaldera bitartean. Eskuinalderako Babrok, hementxe da Mabuka, aurrean du Inigo Lekue. Mabukak erdiratu, bigarren zutonean Jelic. Aukera izan du horre, De Marcosek kornarrera bidali du. Erdirak eta ona, indartzu, da atzean sartu da jokolaria eskerrak ez da rematatu ondo. Bai, Jelic sartu da eskerraldetik, goitik bera ez du ondo rematatu. Ez. Bueno, jarraituko du Jilinak, esan Jorge? Bai, gurpegi sartu da zelaira, oso azkar, eta beste kamiseta bat jantzita. Lehengokoa zikinduta zegoen, odolarekin, eta apres dugu hor Atletikeko kapitaina. Erasoan Jilina, gurpegi moztu, aukera Willian entzat, Erne Laporte. Teko sakea Atletik entzat. Bueno, hauek ez dute amor eman. Golaren bila ari dira eslovakiarrak eta kontuz. Bai, 7 minutu eta erdia pasadirez bigarren zatian, da ezin da esan oin momentuz Atletik kontrolpean daukala partida. Guantxe bertan ez behintzat?
Beraipekora datoz, baloi ondo mobitzen dabiltz eta urduritasuna sartzen dire zare ingurura hurbiltzen dezanean. Erason Atletik. Ezagun. Azkenean Kornerra. Hor, Sosa eta horrez ere ondo eskuinetik. Erdiatu nahi izan du, baina Zilina taldeko jokalariak ikutu du eta kornerra. Aritza Duriz, izan da, pasa sartu duen, Marko Zuzaetari. Atzeran joan da. Beñat. Kornerra ateratzeko prest, area barnean. Aritza Duriz bera, Elustondo ere bai. Laport, Gurpegi, Bigera, ikus dezagun. Ez du erramatatzerik izan Aritza Durizek, Borja Bigeraren orain baloia. Oso ondo eskuinan kazerdiratuko du, bigarren Zutoina bai Luzegi kanpora. Luzegi da inorrez egon... Bai, denak sartu dira lehen biziko Zutoinerantz. Bai, inorrez egon tokira bota du. Pena bat izan da, ondo irten da hor baloiarekin, ondo kontrolatu du. Errestasuna zeukan garen ardirak eta hona egiteko. Eskuinarekin, baina ez dakit ondo beratu duen. Esposnan ere zelkatu da. Multzoen faserako Krasnodar ere bai, Pragako Esparta, Santetien. Ari dira, erasoan Gilina, Mabuka. Oso ondo. Inigo Lekue. Indartzu baina. Indartzu, gogoz, eta ondo merezitako txaloak. Atletikeko ezkerregaleko jokalariarentzat. Bere alabere lehendabiziko aldaketa egingo du. Bai, Xabi Merino. Ernesto Valverdek, Xabi Merino ikusten dugu hurbiltzen, bitartean errepikapena zuen irudietan. Bai, Xabi Merino zeleatuko da laster, bera etorri da Atletiken aulkira. Kamiseta jazten ari da, eta laster izango du zelaian. Logikoena, Borja Bigeraren ordez ez elegeratzea izango litzateke, ez? Bueno, igual Susata be bai, ez dakigu ondeño, nik uste dute refreskatu den bidea apurtxuete galak. Hori izango da garrantzitsu, beraiek nekatuta ikusten dire segaleko jokolari, nik uste lan asko duku da bera, eta hori fresko sartzen bada gure jokolari bi galetatik, nik uste dut azetik beste gauza bat emango zaidela. Aport. Ondo jogatu sakonean Beñatekin. Borja Bigera, ezkerraldean Aritza Duriz. Penalti puntu inguruan Javi Eraso, atzerago Marko Zuzaeta. Bitan pentsatu gabe, Ja, baina Aritza Durizek atzera eta berri hori desbideratuta. Beñatek. Pena bat izan da, ze guztiz desbideratuta irten zaio jaurtiketa gainera, ondo jotzen du Beñatek, baina lehenago lehen zatian izan duen aukera horretan ere oso gogor jaurti du eta oraingoan desbideratuta. Bai, badaki Beñate, badaki ganera areaz kanpo jaurtiketa honak egiten. Bueno, prest dugu hor Xabi Merino, zelaira binteteko. Egin behar, bai. Bigeraren ordez. Bai, Bigeraren txate atxeen atxaloak ere, bai. Bueno, koliko partez Bigera ikusi gabe zelaian, eta tira. Bagen zatien hasieran behintzate eta asko sartu jokoan, gero eta gehiago hasi da lanean, eta, bueno, behintzate Sanoeseko publikoak eskertzen dio egindako lana, Riosarrari. Eta txalo gehiago orain Xabi Merino gaztearentzat. Gaizki orain, Elustondo, Demarkosi dio, bete-betean harrapatu. Bai. Bueno, Xabi Merino, Bigeraren ordez. Ernesto Valverdek egin duen lehendabiziko aldaketa. Eslovakiaraz ere iragarri dute aldaketa, eta uste dugu dozena bat jarraitzaile ongo direla. Zertxoak gehiago, bai, 20 bat lagun, bai. Bai, normalean kanpoko jarraitzaileak dauden txoko horretan. Bi hauek oso ondo konpontzen dira, Xabi Merino eta Inigo Lekue. Hortxe da Xabi Merino, atzera, Beñat, abiadura gehiago ere emango dio Xabinek, baloi eske orain, Lekuek ederki. Jokoz kanpo.
ikusi dut jokoz kanpo. Horren honetan Xabi Merino. Nik uste dut pasea esan txarra, baina bera... Lendabizikoan. Bai, pasea esan txarra esan, baina nik uste dut apurtxut askar sartu dela sakonean bilatzen pasea. Gutxikatik, Gutxikatik, zegoen horretan Xabi Merino. Marrazainak askar altzada bandoratxoa. Atzera Babrok, Bolexak, ezkerralderantz, hantxe da Mazan. Babro. Gainetik kendu du, ingo zaila, ikusi duanean Javier Asoren presioa. Atletikek berreskuratu du, Laportek, luze, inorentzatez. Gilinak hartuko du berri hori baloiaren jabetza. Babro, ezkerraldean du. Besovski. Eta ikusten duzue, aparteko presarik ez dutela, Eslovekako taldeko jokalariek. Bai, gol bat eginda, egite sekulako aberia egingo diotela Atletiki. Bat eta utxekoarekin, oraindik partiduan sartutari dira. Bigarrena, Atletiken bigarrena, benetan golpe latza izango litzateke. Abukak jarri du baloia jokoan. Babro, Pesovski, berri ere Babro. Aurrean du Javier Aso, Babro luze, Williamen bila. Abantai guztia Laporterentzat. Aldamenetik ez da atera baloi hori. Javier Aso berreskuratu du Atletikentzat. Inguruan du Pesovski. Baita Benes ere, sakonean Xabi Merinorentzat, bakarrik, falta dirazi du. Falta dirazi du, Babrori eginiko falta. Stromberson epaileak. Ez dio bargatu gorengoan. Xabi Merinori ikus dezagun. Berak ez dakit. Ikutu du eta bai, suspentsa nik dut uste oso falta. Hain argia ez da izan falta. Hori zelai erdian izan pasan, bai, baina aurkaria gaindituta gero normalki pitatu egiten da, epail guztiak. Atletikek berreskuratu du. Baloiaren jabetza. Inigo Lekue. Motzean Laporterekin, Lekue. Osondo orain Javier Aso. Hantxe da Aritza Duriz. Ezkerraldetik, eskuinaldetik. Zirrikituak zabaltzen Aritza Duriz de Marcos. Eta zer nolako aukera alferrik galdu duen. Markel, Susa eta Jaun Andreok sinestezina. Errezena sartzea zen ikaragarria da. Hori utxe egitea. Nik baloia barruan ikusi dut. Denak ikusi dugu baloia barruan, baina azkenean begira. Zer gertatu den. Haika txarto sartu dago. Bi aukera garbiak izan ditu Markel Susaetak eta bietan huts. Ondo eskuinetik de Marcos. Durizek itxarruten egon da. De Marcosek deren albuti sartzeko. Pasea, momentu honean emondotza pasea ganera eta gero erdirak eta oso ona. Intentziona, zeukan, bai horrekuek, baina... Ez du baloi hori arrabatzeri Xabi Merinok. Bueno, bat eta utxekorekin jarraitzen dugu. Ikusi du, Atletik beste ritmo bat ipinten da denean, beste martxa bat saltzen da denean, gauzak ondo egiten dituz. Egaletatik gainera, Adrian Gula ere zutik. Ernesto Valverde bezala noski. Bai, biak zuti daude. Eta, bueno, partida bertara jarraitzen. Odoretasuna dago, pizka, tentsioa. Aritza Duriz baloi horren bila. Kementxu bai, baina guantel guztia. Bolexakek zeukan. Jarri du baloia jokoan atezainak. Mazanek luze. Ondo moztu du orain Gurpegik. Beñat, De Marcos. Gurpegik ere luze orain. Baloia zozketatuz. Eta zozketa. Gilinaren aldeko izan da. Atzetik baloia ateraz. Talde Eslovakiarra. Eskuinar. Luze eskuinalderaz, Mabukaren bila. Mabuka eta Xabi Merino. Mabukak buruz. Aurre hartu dio orain Paurrek Inigo Lekueri. Paurren erdiraketa. De Marcos, Willian du inguruan. Brasildarra nagusi. Baloiarekin Willian. Urrundu du
arrisku Atletikek, erasoan jarraituko du Jilinak bere zelai eremuan sartuta. Ernesto Valverderen taldea. Pena bat izan da, Atletikek bi eta huts, hiru eta huts ere joatzeko moduan izan da. Azkenean ez duzu armatzen eta orain balarri, horrelako jokaldietan begira, aukerak izate dituzte aurkariek eta urduritasuna. Ateko sake izango da Atletikentzat. Hortxe da William. Amabuka, langilea hau ere. Partida hona dago egiten Mabuka. Joanekoan lesionatu gintzen, ez zuen bigarren zatia jogatzerik izan. Baina berri hori errekuperatu egin da aste betean eta hementxe da, hasieratik Mabuka. Berak urrundu du, Laportek buruz moztu. Posowski, Paur eta Laport. Aritza Duriz Posowskirekin. Jilinako kapitaina nagusitu da, Babro gatzera. Beratezainarentzat. Galtzen joan arren, ez dut inongo eragozpenik. Atezainarekin jokatzeko. Xabi Merino berreskuratu du orain, baloia sakonean Aritza Durizentzat, Aritza Duriz area barnean, gainea Bai, berandu. Etorri zaio, Skriniar. Nik uste dut azkaneko kontrola junen zaiola. Aurkariari denpora mundutzen moztutuko. Denpora eman dio, Skriniarri hor gainera ailegatzeko. Eta sartu eta baloia kornerrera. Atletikek ateratzen duen bosgarrena, okerrez banago. Beñatek aterako du berriz ere. Goleixak atepean, prest. Beñatek atera du. Txikiko ertzerantz. Jilina da, barruan sartuta dabilena. Moztu dute Eslovakiarrek. Aritza Duriz, ikus dezagun, bueltardi eman da, area barruan berriro ere. Mabuka kornerrera. Etzait iruditu penaltineri. Lehenengo, baloia ikutu lehenengo, nire ustez. Mezuzean ikusita behintzat. Nabarmen. Bai, baloia ikutu eta gero Durizekin topo egin du, baina hortxe dago, argia. Kornerra, Atletiken alde, berri hori Beñat ateratzeko prest. Irudietan Aritza Duriz, atera du Beñatek, ezin inork errematatu baloi hori. Erasoan jarraitzen du Atletikek. Laportek area barnerantz berriro ere. Eta horren gaizki elbuztu ondo. Baina beti hor aurrean, baloiaren inguruan. Bai, esan du, Sakose egoten danean hor imana eukiten da, Sakose ez da gaur, baina eruzten dut dauka imana. Baloi guztia bertara juten direz, bera da belineko da. Eta Jilina taldeak aldaketa egingo du laster. Estu ikusten ondo nor den. Smelic. Zelairatzeko zelairatzeko prest. Joaneko norriaukan gizon honek ezkerretik jokatu zuen. Eta Jelicen ordez. Aterako du Adrian Gulak. Smelic. Jelicen ordez. Bigarren zatiko 22. minutuan ari gara. Partiduko 77. Atletikek bat. Jilinak huts. Eta hau ez da gora bakita gaun Andro. Minutura arte segurutu beharko dugu. De Marcos. Sakonean Markel Zuzaetarekin. Itxi egin dio bidea Babro edo Skriniar izan den. Zurigorriek falta eskatzen dute, De Marcosek keino egin du, Kolondoarekin kolpea eman diola, ez dakit eta bai, kejatzen da bilor Zuzaeta. Errepikatuta. Skriniar da, sartu dena. Haundia da, Markel Zuzaetarekin ateratuta. Bai, zentral biek handiak, oso guztiak diruz behin. Handiak eta gazteak oso. Eta zen bestea. Txartela bainaten zat. Bai, merezitakoa ganera. Ies egin dio Pesovskik. Eta txartel horia bainaten zat. 28. minutuan.
izan da, orain Gorka Lustondoren falta, naiz eta Beasaindarra ados ez dagoen epailaren erabakiarekin. Azken jogaldietan, jendea txistu gari zaio, epailari. Baina nik esan duke, Mabuka eta Aritzadurizen artekoan asmatu egin duela. Bai. Laporte, William du inguruan, Aritzaduriz ere area ertzean, bere taldekidekin. Atera du falta. Huts egin du irteran Herrerinek, aukera Gilinarentzat eta Herrerin jabetu da baloiaz, baina Huts galanta. Huts galanta izan da hori, Edozein jokalditan gerta daiteke edozer gauza. Ikusi duzu, jaun Andreok. Beraz ez dago bat eta hutsekoarekin konformatzerik. Sai Merino gatzera. Laporte luze. Aritzadurizen bila. Moztu egin du Mazanek. Gogoz orain bai presionatu Zurigorriak. Elustondori kendu egin diote eta bain txartela. Bai, erasori. Horre amorruz. Biak berdinak izan dira, Baloia kontrolpean zeuten, azkenean kendu indiete. Normala da. Gaindituta gero ezin dutzazu argitasunik utzi aurkariari jokaldi bat egiteko. Nik uste dut horre Zelaiaren falta eta txartela jaso eta bizto, baina espabilatuen bieda. Bai. Zarantzare, 2 minututan bitxartel, Ondo ari dira eurak. Euskarri bia ganera. Hortxe da Jagorrerin azemako utxe egin duen, aurreko jokaldia. 20 minutu partida maitzeko eta gauzak ez daude bat ere argi. Ez. Ezin da esan kontrolpean daukala partidu gure Atletikek. Sai Merino, baloia ezkerraldera, hortxe da Aritzaduriz. Ezkerraldera Iñigo Lekue, ezkerranka erdiratu. Eta izan erdiraketa. Babrok urrundu du. Lasaitasun puntu bat bihar dago Zelaiadeko jokolariak, baloi espresarik gabe egon behar da, pase sakonean bilatzeko, da egaletan hain harin urbiltzeko gara ingurura. Nik uste dut lasaitasun puntu bat egaz mobitu baloi alde batetik bestera, presarik gabe. Baloia berreskuratu du Gilina, Kontrerasora talde eslobakiarra, eskuinaldetik orain Benez, William Paur eta Katxer arean sartuta, Williamen bila orain, Katxer area barnean, ikus dezagun Laportor borrokan baloiaren atzetik, jabetu da azkenean Frantziarra baloi hortaz, albotik atera da eta alboko sake izango da, kanpoko taldearentzat. Hor dago, Agerak etxe preste Zelaira irtetzeko, behar bada horre Zelaian lasaitasun gehiago ipiniko du Aketxe gazteak. Eta atletik oioak Salmamesen eta kontuz, eskerrak, azkenean baloi hori jende artera joan dela. Mazanen jaurtik eta gora, eta Zelairatzeko prest, Agerrak etxe. Taldea kontuz eukibia da, lako kontrarazoa aurkariari ezin dutze itxi egiten zergatik. Argitasuna gazganera, ikusi dugu momentuz baloiari Zelaiardean galdu, eta gure bost jokolariek baloien atzetik, hori ezin da. Ez dago markagailua txantxetan ibiltzeko, nik uste dute berriro esatzen lasaitasun puntu bat baloi eukiteko, da prisari gabe. Sai Merino, Mabuka du aurrean, arean sartuko da Urdulizkoa, Mabuka nagusi. Sendo eta ondo, hor, Gilina taldo katzelaria. Katxer. Gaur gurrundu du, Williamek ikutu, Gurpegi ezkerraldera, Beñatekin jokatuz. Aritzaduriz, sakonean Sai Merinori gaizki du, dio ez zeukan horta iristerik. Indartzu. Oraintxe egingo du aldaketa. Bai, orain futbol Zelaia utziko du Eraso jokalariak utziko du Zelaia, txalo artean doa Nafarra. Txartela ere badauka, bai Eraso. Hor Zelaia erdian laguntza behar da orain.
ja bigarren aldaketa egin du bestez Ernesto Valverdek. Bai, lotura Xabi lanak Figueraren ordez, eta orain aketxe erasoren. lotura lanak egingo dituz, eta nik uste dut beratak eta peinatek badakizela baloi mugitzen, baloi ekiten, motzean jokatu, luzean jokatu, gauza badakiz. Argitasuna handi edauka eta ikuskizun hona aketxek. Aspaldi galdu duela baloiaren jabetza Atletikek, Bai, ez dauka kontrolpean, berriro esaten dut ez dauka kontrolpean partida. Da urduri paratzen da, beraiek urutzen dezenean hor area egura. Williamen falta dirazi du orain, hanka gehiegi altxatu duela. Gilina taldeko brasildarrak. Ondina hogei minutu falta direz. Osapenaz. Bai. Herrerinek jarriko du baloia jokoan. Urpegi bere taldekideak animatuz. Itzadurizek ikutu, Mabuka kurrundu. Berriore Atletiko Jugak. Samamesen. Bai, bueno, urduritasuna momentu batzuetan, emaitza bat eta hutsekoa, ez da bat ere argia, baina alere, Samamesen dagoen jarraitzaileak taldearekin bat egiten dute betiko moduan, eta orain animatzen izan ditugu. Hortze da Garragetxe. Atzea Jaime Merino, Kelustondoko eskuinaldera. De Marcos jaurtiketaren bila. Ia gola! Hortxe, oso zur egon da Molios Bolesak. Ez daki barrura zikoan baloi hori, nik esango nuke kanpora zikoala, baina, badezpada, urrundu egin du. Ez dakit aurkaria joa da, Bai, desbederatuta atera zaio. Bai, gaiztotu egin da baloia, da eskerrak ez dira lajun indarragaz. Horke da, ketxe sakonean jokatu nahi zuen Marcos Usetar egin ez zaio ondo atera. Orain bai, ematen du, ketxe sartu denetik beste intentsidade bat eta beste ritmo bat ipini nahi diola partiduari Atletik. Bai, baloi ondo mugitzen da, barrutik eta hori falta zaion taldeari. Baloi barrutik mugitzea gehiago, da gero, egalean ipini baloia, da euki baloia purtsuen eta aurkaria euki baloian atzetik. Ondo, aurreko jogaldian baloia berreskuratuz eta babestuz Gorka Elustondo, erasoan Aritzadurizen bitartez Atletik, Aritzadurize gatzera, ez dago inor, kontrarasorako aukera du orain Gilinak, Katxerrek luze eskuinalderantz, Esmelitz eskuinaldetik, inguruan du Inigo Lekue, Esmelitzen erdirak eta Willian area barnean gurpegi du aldamenean, Katxer, kanpora. Kornerra eskatzen du. Bai, da kornerra pitatu dau. Oso gutxigatik handa kanpora. Marrazainek ez dago ikusi ezer, baina epaileak itxuraz. Hortze dugu aurreko jokaldia. Ez da egit barrura zijoan edo hortxe. Nik esango nuke kanpoa zijoan la baloi hori. Berriro sustoa. Sustoa? Ikaragarria. Bai. Kornerra aterako du Gilinak. Benesen bitartez, erabat itxia. Atezainari falta nabarmena, bai. Ez da logel ditu epailea. Bai, ondo ikusi dago, bai. Herreri eginiko falta. Erabat itxia atera du. Korner hori Benesek. Eta hemen jokaldi honetan, Gilinak izan duen aukera. Herrerinek luze. Gabrok buruz. Katxerrek gora. Willian. Areio zinguraturik. Atletikek berreskuratu du. Oso ondo orain Garragetxe falta dirazi du. Pesovskiren falta, baina ondo Garragetxe. Bai, itxaroten egon da epailea segertatzen zen eta abantaila utxiotze, baina gero ikusi dago ez daukala da pitatu egin da ondo epailea. Beñatek jarriko du baloia jokoan. Porteren bila, falta, bai. Bai, horre... Bultza egin dio, bai. Bai, bultzatu du, argi gainera. Baina kostatu zaio pitatzea, Bai, ez eukan argi, ez. Baina ikusi da benean arrisku zeukanela jokaldia, badezpadan pitatu egin dau da ondo gelditu da. Esaten da moduan, beldurra, adirazi du.
Kanpoko sakea Gilinaren aurka. Azken ordu laurdenean aspalditxo sartu garela. Eta bat eta utxekoarekin jarraitzen dugu. Uste genuen erraza gertatuko zitzaiola Atletiki. Norriak hau, baina oker geunden. Beñat. Marko Susaeta edo Aritza du zentzatzen baloi hori. Eta gero, alboko marra gainditu egin omen du, ze marrazainak banderatxo altxatu egin du. Bai, baina nik ez dut usten gainditu da dena baloi guztiak, Osa zerre orain Aritza Duriz. Hori esaten dira Durizek, ez da irten. Bai. Bueno, bai, azkenean bai. Azkenean bai, hartu dago. Azken momentuan joan egin zaio baloia. Errepikapenen argi ikusi da behin. Duko jarraitzen utzi du hor. Epaileak, Babro, eskuin alderantz, Smelic. Ondo orain, Inigo Lekue gain dituz, Smelic barrura, erdiratu eta penaltiaren bila nabarmen. Penaltiaren bila nabarmen. Eta sekolako palomita egin du, eta hor geratu da. Niri alaxe iruditu zait. Paurren berak bazekien. Ez da ezer egon, hor. Ez da ezer egon. Txartel ateratzeko moduko jokaldia da. Horregon dana da, De Marcosen lekuz kanpo, De Marcos. Nik uste De Marcos aurre hartu dio. Da eskerrak apurtxu bete gora jundan la baloia. Bestelan rematatzeko aukera paregabe aukera mutilak. Aukera paregabea zeukan, paregabe ezin da, nik uste De Marcosen lo hartu da bela, aurre hartu dutzala. Da eskerrak. Ez da iritsi baloia beran burura, bestela gola. Eta oso ondo Smelic eskuin aldetik. Bai. Inigo Lekue gainditu duenean. Da erdirak eta ona indartzu eta ona, oso ona, bai. Eta Valverdek nahi zuen partidua jokatzen ari azkenean. Joan da etorria. Batzutan erasoan eta aukera garbiak Atletik, beste batzuetan ordea Gilina taldea. Eta gainera aukera garbiak. Atletiken aukerarik onenak lehen zatian izan dira. Zalantzari gabe. Bai, baina, bueno, Atletikek ere izan ditu aukera pare bat edo bat behintzat oso argia, ja partidua izteko edo partidua amaitzeko eta ez du aprobetxatu. Ikaragarri izan da. Eta errenkadua orain, bai, Ernest Mabuka. Mihalic aterako da. Partidu hona jokatu dugu hor Mabuka, ikusi du erasoan gauza honak egiten. Abiadura ona eukida, defentsako lana ona bai, jokalari ona indartzu banean. Eta bi partiduetan, bai hemen, bietan ere, lesionatuta amaitu du Norri hau da. Bueno, badu ez dago erabakita, Ez dago erabakita, Angel. Urruri altza du. Bai. Ez baina, ikusi du urbildu duzenian arabarrura. Arrisko egiten dutela, bai. Arriskoa egiten da, da, sustoa. Gainera, bere horretan jarritzen dute, hauek ez dute etxiko partidu amaitu arte. Ez. Eta Atletikek golik egiten espadu, azkenengo minutuak izango dira, bueno, beldurgarriak benetan. Bai, luzeak, ikaragarri luzeak. Bueno, ez omen zegoen... Ez dakit hor ze zalantzak dituen Merinok, azkenean hori egiteko, ez dakit zer pentsatzen egon den. Nik uste dut berak bere burua jokoz kanpo ikusi duela. Bai, baina, bueno, marrazainak ez du ezer esan. Ez du ezer adierazi, baina neuri ere jokoz kanpo zegoela iruditu zait, hasiera batean, eta horregatik gelditu da hor Xabi Merino. Benez, ezkerraldera, Mazan. Osauski, beharko du bai, Atletikek. Animoa, Mihalic. Susaeta du aurrean. Paur. Mihalicegin Smelicegin barkatu. Gogoka zurten dago, Jogatuz. Oain bai, badoa aurrera agerrak etxe, bakarrik ez du inor aurrean, atzera egin behar izan du. Aritza Duriz horre ezkerraldetik sartzen ari zen, baina eskuin alderantz, Beñatentzat. Elustondo. Sakonean Aritza Durizentzat, ez egon jokoz kanpo Aritza Duriz, eta penaltia. Ez egon jokoz kanpo, ez da gutxiago ere. Inundik inora. Hanka sartu du, ondolaino gainera marrazainak. Oso txartu. Inundik inora ez egon. Oain ez zegoen.
Baina, handen ez da ikusten ondo, nire ustez ez zegoen, Ez, zuzenean ikusi dut ez zegoen hor, jakos kanpotik, seguro. Aurretik atzera sartu, eta behar bada... Baina nik uste dut hasieran bez zegoenela, Telebistako ikusi duna ez zegoen... Ametik ikusten da bentzat. Zalantzazkoa edo zen kasutan. Zalantzazkoa, baina nik uste dut ez Marrazaina erratu egin dela, Eta ez duelako joko jarraitzen utzi, baina gero penalti izan alda. Ez. Nik uste dut... Bultzada nabarmena. Bai, bultzaka da bai, baina nik uste dut txokekoa izan dela eta ez da izan ez. Eta Mikel Rico izango da azken aldaketa. Bai, zelai erdiak ogortuen bida, portxu, zergaitik nik uste dut beraiek nagusi dizese. Ondala 10 minutetik ona zelai erdian nagusi ikusten da, beraien taldean. Esan dotasun pixkat eman bartzaio zelai erdiari. Mikel Rico zelairatuko du Ernesto Valverde momentu batetik bestera. 84. minutuan gaude. Bat eta hutsekorekin jarraitzen dugu. Eta pentsa ezazu ezer nolako balioa izango duen. Gauzak honela amaitzen badira. Gorka Elustondoren golak. Joan den denboraldia ona egingo du, gol horrek. Eta denboraldi erdia salbatuta izango du Atletikek, Europan jarraituko duelako eta multzoen fasea jokatuko duelako. Bai. Horrek esan nahi du, beste 6 norgeagoka Europan jokatuko dituela talde zuri-gorriak. Eta orain gogoratzen gara, lehen partiduan Eslovakian jokatutako partiduan egindako hutsak eta hartutako loa azken minutuetan. Atletikek sekulako aukera alferri galdu zuenan. Kanporaketa hau erabakita behar zuen, Joaneko Norriagokan argi eta garbi. Zalantzari gabe, sekulako abantaia zuen, huts eta bi, hirugarren egiteko moduan ere egon zen Atletik, eta azkenean aldaketa egin du Atletikek eta Marquez Susa eta joan da aulkira eta Mikel Rico dugu futbol zelaian. Bai, horren esan Sabin Merino eskubieran jokatuko da dela eta Ketxek eskerrean. Bueno, 3 aldaketa egin ditu azkenean Ernesto Valverdek. Baina eta aurretik ipini dago eta Rico eta Elustondo Euskarria bezala. Atzera Laportek. Herrerinek luze. Eskuinek urrundu. Benez, Rico du gainean. Mazan, Benez. Erasoan Zebilen Gilina, baina Elustondok berreskuratu du Atletikentzat. Aketxe gatzera, Laport. Luze, eskuin aldera. Oso ondo orain Sabin Merino, Aritza Duriz, bakarrik Mikel Rico, kanpora! Kanpora jaurti du Mikel Rico, bai. Ondo jo du eta azkenean Baloien gainea junta eta esan erreza, etorkion bezala joteko esan erreza zergaitik roska pixkaten eman dira. Bai, gora junzaio, bez? Gora junta baloien gainea, gorputza atzera bota dago da normalean gora juten da baloia jautik eta egin da gero. Albo gozakea. Ez tirez errezako etorkion bezala jautik eta egitea horako baloikaz. Jorge Ea zenba luzatzen duen. Bai, hortxe dauka kartela laugarren arbitroak ikusiko dugu. 87. ari gara. Eta momentuz ez du erakutsi, gero ikusiko dugu, aber zenba denbora luzatzen duen epaileak. De Marcos. Sabin Merinorekin jokatzerik izan. Inigo Lekuek moztu du. Agerraketxe, ezkerraldetik. Beñat. Orain bi euskarrien aurretik, puntartiko lanak egiten. Aketxe. Hori da, prisari gabe, uki baloia. Baloia atzera. Bestaldetik jokatu orain. Lekue, Eluz. Bestaldetik, hori da, bestalde bilatu. Lekue atzera, Herrerin, eta jendea txaloka. Aspaldiko partez. Bai. Atletik baloia kontrolatzen ari delako. Bai, kontrolatzen da, irupasea jarraian ez da zenbon. Aspalditik ona. Oraindik ez dugu jakingo zenba denbora luzatzen duen, kontua da, aldaketa egingo du. Gilinak aldaketa egingo duela. Bai. 88. minutuan. Espalek ikusten dugu, eta berrez banago, Katxerren hori da, Katxerren ordez. Arazorik ez dauka horrek, korrika urten dau. Ez. Espalek, Katxerren ordez.
Behar bada errematatzaile ona izango da. Spaletx. Golegileen artean ez dago talde honetan, baina gol bakarra sartu du orain arte Spaletxek. Falta Atletiken alde pitatu du epaileak, hortxe da Beñat. Bueno. Hau amaitzen ari da Jaun Andreok, baina hemen ez da inor mugitzen. Jorge. Oraindik denbora gutxi falta da, baina gauza asko gertatu daitezke. Falta denbora gutxi honetan. Ia ba, Beñatek zer egiten duen orain falta. Ondio, minuto bitan usapena. Riko area txikian, atera da, Riko berak ikutu, ez du baloi hori orrasterik izan. Ez da orrastu. Eluz. Gorka Eluz tondok arearantz, penalti puntu ingurura, horra abantaila oso atezainaren zat, ez da fini-bili Boletxak, eta gutxigatik ez du hortaz baliatzerik izan. Konfisantza handiga eskunda atezaina, baina Durizea Aritza Durizea, bai. Tartean badabila Duriz, kontu zeki da. Gilina, erasoan. 89. minutuan gaude. Skriniar. Babro. Kontraorioari txistuko orain, Samameseko publikoa. Smelic. Ondo Inigo Lekue, alboko sakea Gilinaren zat. Bai. Baloi eske ikusten genuen Spalek. Bingo ote du edo. Alboko sakea. Melik, oso ondo, jokalari trebea. Erakutsi dugu beste behin. Jokalari trebea dela. Eta Oskar de Marcosek urrundu du, luze. Skriniar, ez du arriskurik nahi, atezainari. Boletxak. Ez da inor aurreratzen hor. Babro gatzera bera atezainari. Boletxak berrirare. Luze bidaliko du, Williamen bila, seguruenik. Eskuinalderantz. Urrundu du, 3 minutu. 3 minutu luzatuko du Norreoka epaileak, Beñat. Inguruan du Espalak, Beñat oso ondo babestu du, erasoan. Aduriz, jokoz kanpo. Jokoz kanpo. Argi eta garbi. Beñatek hor nik uste dut Bazeukan berak amaitzeko aukera. Kinu egiteko eta jaurtiketa egin. Nik uste dut ja apurtzuet nekatu eta urbildu da arera. Kakoarekin iritsi da. Bai, kakoagaz bai. Riko. Nekatu eta alegatu da eta ezin izan jaurtiketa egin nik uste dut itzutu egin da laskanen. Xabi Merino, Adurizekin jogatuz, Mikel Riko. Bera bakarrik aurrera, area inguruan Agerrak etxe, atzean du Aduriz, falta dirazi du, ondo babestu du eta falta atera du hor Mikel Riko. Hori egin zuen Riko, ez da zoratu behar eta azken minutuan gaude, 3 minutu gehiago. Arazko denbora agortu da, 3 minutu luzatuko du. 3 minutu luzatuko du eta horre Riko gehindakoa onena izan da. Hor aurreko jokaldia, oso ondo aritza Aduriz, bere ohiko maixotasunaz horrelakoetan. Bolesakek behar bada ez du beste esautuko edo horren beste esautuko. Eta gutxigatik. Eta irur jokalari, Gilina taldeko irur jokalari aurrean, kontuz, oraingo jokaliekin, ze Atletikeko lau daude. Eta oraintxe Gilina berreskuratu du, baina txartela. Bai. Txartela. Merezitakoa gainera, ies egin dio eta Agerrak etxerentzat partiduko 3. txartela eta 3 Atletikeko jokalarientzat eta 3 berdinak. Talde guztia, ja nik uste beste kartutxorik ez daukala eta talde guztiak gora junda. Erasoan jarraituko du, ez Agerrak etxeke urrundu du. Bere zelai eremuan sartuta talde zurigorria. Baloia loratu, luze, gorantz, moztu du Laportek eta orain du aukera kontrasorako Atletikek. Hortxe da Aritza Duriz. Xabi Merino barkatu orain bai, Aritza Duriz area barnean, ez zegoen jokoz kanpo. Gaizki, lehendabizi nahi izan du eskuinalderantz keinu egin, baina Nasta egin da bera bakarrik eta kendu egin dio baloia. Ez dago egin konfesantzarik eskerragaz egiteko jaurtiketa eta nasta egin da.
Laporte gurundu du. Hortxe Aritza Duriz berriro ere zutitu eta gero. Berarekin Spaletx. Borrokan, falta direzi du, edo Jokoz kanpo, atzetik etorri dela. Bai. Aurretik etorri dela. Bai. Eta, bueno, azken jokaldia oraindik, adi egon. Bueno, bai, handi guztia daukazek oian. Azken segunduetan, azken aukera Gilinarentzat. Bukatu da. Eta bukatu da honen bestez, Jaun Andreok ikaragarria, Herrerinak garrabatu du baloia, baina zer nolako aukera izan duen hor Gilinak. Amaitu da Norgia oka, hor lurrean etzanda erabat nekatuta. Gilina taldeko jokalariak, aukera polita, benetan talde eslovakiarrak izan duena azken minutu horretan, uste genuen Angel, hau errezago izango zela, ez da horrela izan, ez da gutxi horik ere. Futbolean errezago ez dago zer da, bueno, azpimarratuara berriro, bero handi egin dela, eta beraien portaera ona izan da, futbolean nahiko ondo jokatu dabe. Kiroltasunez gainera. Ez da talde hain txarra batzu metan gabe moduan, da nik usteot, Atletikek, bueno, igual beste goltsu bat sartu bazabene normala izango zanela, ikusita zemat aukera eukitu zen, baina jokoa ezin da izan hainuna izan dela, partida ez da historiara eruteko, nik usteot, partida normalke ondala gure taldea, eukitu ze aukerak, baina ez hain garbiak eta gero, bueno, nik usteot urduritasuna egoten da, zergaitik esan behar da, jokolariak emaitza ez dauka, bai, zure favore, baina ez hain. Zergaitik, berai gol bat sartu bazaben, oso txartu ikusun ezaben kanporatzeko, así que ez da izan erreza ez. Bueno, uste dute Jorge Zerratuko berehala protagonista bat izango duela. Bueno, partido honetako protagonista intzen ere, Gorka Luzkondo behasaindarra, berak egin duelako gola bitartean. Hor, zuen irudietan ikusten dituzue estadistikak, baina estadistikarik garrantzitsuena da golarena zalantzarik gabe. Jorge, nahi duzunean? Bai, hementxe gaude bai, bueno, bera da, protagonistetako bat, azkenean berak egin du gola, talde guztiak lan ikaragarria egin du, baina zuk egindako gola Gorka urrea balio du. Bai, nik sartu dudan bezala beste aukera asko izan ditugu gola sartzeko, baina azkenean ez da gehiago sartu eta gol bakarrarekin sufritu behar izan dugu. Sufritu azken segundura arte, benetan eurek ez dute amore eman eta golaren bila izan ditugu partidu guztian. Bai, guk ere bigarren gola nahi genuen, baina ekipo oso arriskutsua ez, goran jende asko uste zuen, defenditzen nahi zenean, eta guk ere, vigilantzia asko izan behar genuen, batez ere kontraerasoetan, eta ikusi den bezala bereek ere aukerak izan dituzte eta sufritu da aukera arte. Bueno, zuretzat pertsonal mailan ere garrantzia handia du egindako gola, konfiantzatzeko, etorri berria zara Realetik eta gol honek konfiantza ematen dizu, ez? Bai, azkenean minutua jolastea, partida jokatzea, taldekideekin hor berdean egotea beti ere konfiantza ematen du eta arete gehiago golako partida garrantzitsua jolastu eta gainera golarekin baldin bada laguntzeko ahalik eta hobeago. Bueno, orain liga berriro, ez dago denborarik ezertarako ez, eta gainera derbia, Ipuruara, Eibarren kontrako partidua jokatzera. Bai, beste partida oso garrantzitsu bat, hasiera gogorra izan genuen Bartzelonarekin, eta orain, ligan ere goruntzu joan baldin badugu partida hori beharrezkoa dugu geldialdearen aurretikan, eta orain buru belarri, egun hau deskantzatu eta Ipuruara lan egiteraz. Alere nekatuta, rekuperatu ondoz, daukazu denbora askorik eta gaur segulako lan egin duzue. Bai, partida asko gainaz abuztuan eta orain hemendik aurra deskantzatu eta Ipuruan pentsatzera. Eskerrik asko eta zorionak, Gorka. Bale, eskerrik asko. Bueno, hau esek Gorka Eluzkondoren hitzak lehen esan dugu moduan, gaurko partiduan protagonista gola egin duelako alere, talde guztiak lan gogorra egin du eta azkenean helburua bete da. Azkenean Europa Ligeko multzo fasean izango dugu Athletic taldea. Halaxe da bai, Athletic taldea bihar egongo da Monakoko bombo horretan, zozketa horretan, Europako beste talde haundi batzuk bezala, hortxe irudietan, partiduko jokaldirik importantenetako batzuk, aukerak izan ditu batez ere Athleticek lehen zatian, baina gola Jaun Andreok bakarra, Gorka Eluzkondok sartu duena lehen zatiko 24. minutuan. Guraldetik, besterik ez, Angel Garitano, eskerrik asko, mila esker beste behin, Jorge Zerrato, mila esker zeuri ere, eta zuei bai Jaun Andreok mila esker eskeni diguzuen arretagatik. Athleticek bat Txilina Kuts, Athletic, Europa Ligeko multzoen fasean izango da. Hurrengo bat arte, ongi izan.